Nintzenean, lehen esan duan bezala, tesia prestatzera eta horrela, eta banekien hemen denboratxo baten biziko nintzela, ez? Bintzat, jabete batzuk eta horrela. Nitzako oso garbi da, beti eduze tokita joaten aizenean, eduze herrita joaten aizenean, bertako kultura eta bertako jendea alden moduan esagutzeko aleginak egite ditut, ezta? Berdin zait, Inglaterra izan, Frantzia izan, edo beste zerbait izan, edo Polonia izan, ezta? Hone etorri nintzen ean, hasi nintzen, ez naukan idearik, nuski, ez naukan, ez nun ezagutzen ditz bakar bat ere euskeraz, eta bertako, ezte, Donostiako euskaltegian hasi nintzen goizez, alako ikastro trinko bat iten, eta arratsaldez, nire nire tesien lanean ibiltzen nintzen, ezta? Oita bost bat urte, oita zazpi bat urte horren ditun gara jortan, gutxi gara bera. Horrela hasi nintzen ez da, gogoratzen naiz klasean askotan kontatu izan dut ez, entzutzen ere, bertako jendearekin klasean zeuden ardadunak, bertakoak ziren eta haiek noski, eta egitzen bakiak edo asteko egunak edo haiek guztiak ezagutzen zituzten ez da. Orduan, gogoratzen naiz, irakasleak jartzen zidun alako zinta bat, elkarrizketa labur bat, eta bikoteka berrez ere esan behar izaten genuen, ez da, eta ni. Ez nintzen gai esan, ez da, hitz bakar bat ere gogoratzeko, nintzako, nik hilako hitz bat, nun bukatzen zen, urrengo nun amaitzen zen, ez nun, eta sentitu nintzen aurreneko astetan, benetan, zeharo tonto, ez? Osea, zeharo... Enun ez segulertzen baina geho, nahiko guru horra nahi zenez, hasi nintzen irakasleek galdera egiten ez. Eta hau nola da, eta hau zergatik horrela, eta ez da, nahiko petral jartzen jarri nintzen, baina jakin nahi nun. Eta gero ere klasetikan egiten eta gero, tabernetara joaten ginen ean, eta horrela, eta beste klasekidea segituan erderaz jarraitzen zuten, eta nik zaiatzen nintzen euskeraz egiten ez, horren horretan gire nahiko hasieran pixkat traketxe eta horrela, baina bintzat horrela, eta nauzkan launi ere eskatzen nien, niretzako pazientzia pixkat eukiz ezaten eta euskeraz hitz egin zezaten ez da. Laun hori esker ere, azken nian pixkanaka joan nintzen aurrera, eta alako batean, alako ikastara trinko bat egin ondoren, nire kaboz gero jarraitu non ikasten, eta orkestu nintzen ega azterketa da, eta atera ere egin nuen zeituan bai.